delako eta gehiengoaren interesak defendatuko dituen aukera eta beharrak defendatzeko denbora behar dugulako. Bi aukera ditugulako, edo hori egin, edo bestela atzera bueltatu eta gutxi batzuen privilegioen alde egiten duten garai ilunetara itzuli. Inguruko udala askotan zorpetzen maila altukin aurkitu ziren. Guk, suertez, aurreko legintzaldi horri esker, bai, ba, beste bolako zorpetzeik izan, eta lan asko egin dugu hori ez da egin nola izan. Beste udala askotan, beste gobernu batzukin gertago ez da bezala ze. Lau urte badie baitare diputazioa konkista guetu da. Eta diferentzie ageriko izan da. Atzea gaudie makro rauskaiu, makro portu eta makro astakeri guzti. Adenoko itxugea galdeketa, konsulta eta alako gaitzea. Politika garbi, herritarrai entzuten dioa. Atzea gaudie, ormaiztine bai espekulatzaile makroproiektu. Ez da gure alde funbilintzako trampeon kontra jotea, eta agirikoa izan da honen sortu izkugun kaltek, baina aurra esitu deu. Tantoreneko etxe, hauten ikusiko du argi. Herriko gaztei barkamen askatzen dieu, itxaron arteatik, baina bukau da itxaron aldi. Eta datorren ikasturten, euskera ikastea gratis izango da. Bai, gratis. Ormaiztiko herritarrak euskera zaitu nahi ditugulako. Eta hortik harata gore bai, ba, bingoz Ormaiztik eukial izatea jabego publiko bat, urtetan eta urtetan eukiestona, eta gori ere badator. Herritarren euskalduntzea, izkidetza hitzarmenak, matxismoa ez dalako periodikutan noiz benka azaltzen den eraso bat, baizik eta gizarte honek pairatzen duen arazo eta gaixotasun estruktural bat, egiturazkoa. Hondakinek ego kudeak eta ba egoki bat, baina garrantzitsuna da guk daukeun kokapena dugun eta horrein ematen dio transversalitatea. Hau da, guk egiten dugun dana ingo dugu euskeratik eta euskeraz. Guk egiten dugun dana ingo dugu ezkidetzaz, berdintasunez eta feminismo kristita. Eta alde hortatik baita gazte politikan presentzia jarri nahi dugu arlo guztitan eta ingurumenekiko errespetuz jokatuko dugu. Eta hortan jarriko dugu gure gogoa eta gure bihotza. Presizio bihotza autokitik, betik eta ezkerretik. Baina, hogeita lau ezik arrazitxua daukeu, eman behar diogu bozka EH Bilduri, herri hau, buru jabetza emateko, libre izateko, eta behingoz, langile eta euskaldun bezala zortzaizkigun eskubidek, guk izateko.